Aurkeztu berri dugu Getxo belaunaldi arteko eran kanpaina honako helburu hauek lortu nahi ditugulako. Lehenik eta behin, adin desberdinetako pertsonen arteko gizarte harremanen garrantzia azpimarratzea eta gure udalerriko belaunaldien arteko errealitatea balioestea. Egunero, modu naturalean, adin guztietako bizilagunak euren artean erlazionatzen dira errespetuz eta empatiaz. Bigarrenik, belaunaldi guztiek Getxon duten zeregin aktiboa nabarmendu nahi dugu. Adin desberdinetako pertsonak garelako gure udalerriko espazio, leku eta ekimen guztiak sortu eta horiei bizia ematen diegunak. Azken finean, kanpaina honen bidez, estereotipoak zalantzan jarri, adinaren araberako sailkapenak baztertu eta Getxoko herritarrak esperientziak partekatzera gonbidatu nahi ditugu. Adina gorabehera gure gizarte ingurunearen aberasgarriak izan daitezkelako. Kanpaina, herritarrok sentsibilizatzera bideratuta egongo da, Getxon belaunaldiak guztiak gara protagonista lelopean. Horretarako hurrengo egunetan, eslogan hori metro, euskarrien, autobus markizinen, kartelen eta udal komunikabideen bidez zabalduko da.